David, beste plater bat, postria, ezta? Bai, txokolate eta marrubizko fondanta, esne gaina izozkiarekin. Osagaiak izango dizkizuet. Txokolate kobertura, gurina, azukrea, arrautzak eta marrubiaren marmela. Ba, egingo dugununa da txokolatezko fondan bat, baina barruan marrubia sartuko diogu. Orduan, lehendabizikoa prestatuko duguna da marrubia. Horrelako molde batekin hartuko dugu marrubia eta... Nola egin dezu hori? Hau da, marrubia azukre pixkatekin, egosi eta trituratu, eta gero koladore batetik pasatu, iragazi, semilla txiki. Tekstura hori, garbi gelditzeko, tekstura aldetik. Orduan ja lana aurreratu da dakagu, eta hemen ditugu, izozkailuan bi ordu sartu, eta horrelako... Eta gero horrela izin hartzen zen dira. Orduan, hau hemen utziko dugu. Pixkat aurreatzen, baino Maria batean, txokolatea eta gurina. Bale, kantidade aldetik antzarria berdinak? Ez, txokolate pixka gehiago, 150 eta 100 gramo mantequilla. Hori, zuen 150 eta gurina 100. Hori da. Eta bitartean, arraultzei erabiliko duguna gorringoak izango die. Eta orduan, batidoran sartu eta montatuko ditu. Bale, 8 arrauz ditugu, 8 gorringo eta txurringo bat gordeko dugu. Hori da. Orduan, hemen gordeko dugu bat. Juten zeateatzen, eta ni txokolatekin jarraitzen dut. Eta beste gorringoak hemen jarriko ditugu. Hola, ezta? Horrela. Ez, hau, hemen bota. Al revés? Ah, bale, zuzenien horrean. Hoi da. Hemen utziko dut gorde behar duguna. Azkena. Azkenengoa. Hoi da, azukria botako diogu. Bai, aber, bota honean. Eta segundotxo batean hau erakutsi nahi baita ere, beira. Da portzelan askoa. Bai, tabernan kroketa razioak hor jartze ditugu. Bai. Ateatze ditugu gora, buruz gora. Hori da. Bueno, orduan. Orain egingo duguna. Batidora honetan, batitu. Batitu. Arrotu. Eta gorringoak beti zuritu egiten dira, baina gu nahi duguna da kremosoagoak egoteko. Orduan, gehiago loditzeko ematen diogu bero golpe bat. Beira, segurtasun tekla kendu eta barrura. Hoi da. Eta pixkat berotuko dugu. Beira. Pixkat, asko ez, ati bestela gorringoak egosi egiten dire. Baina pixkat berotasuna somatzea. Ja, epela somatzen denean, ja ez diogu gehiago emango. Emango diogu. Eta bitartean, jungo geha txokolatea urtutzen. Eta nahi bai dazu. Arrotu elur puntuan. Bale. Eta hemen txokolatea eta gurina. Ondo urtuko dugu. Eta gero azken momentua bakarrik geldituko zitzaigun 3 osagaiak nahastea. Hori da. Nahiko epela dago, orduan ja aterako dut hemendik. Hemen kanpoan itzaliko dugu. Ba, bueno, ja dakagu dena prest, txokolatea baita, gorringoak begiratuko ditugu. Gorringoak prest. Eta orain, badena nahastea. Txokolatea botatzen baldin badiazu fin-fina. Hola, ikusteko. Eta hasten hasiko geha. Eskarri duen? Ez, ondo. Bai. Txokolatea epela dago, gorringoak baita. Ez dago arazorik. Ja, minainarekin igual dan aprobetxatzen dut. Bai. Tak. Hortxe.
Eskubila naiz, eskubilakin. Bai, ze zaila den, esker batentza zukarrarekin ibiltzea. Hori da, eta beak esango du, ze zaila den eskubilakin ibiltzea. Hori da. Eta orain, azken momentuan, osoa, ezta? hori da. Hau, volumena, hori da. Oso ondo. Eta dena ondo naztu. Eta moldetxotan sartu, Eta moldetxotan sartuko dugu. Moldetxotan gaine inbiniko izut. Orduan, marrubi pure kongelatua. Bai. Justu erdian botako genion. Azpian ez, oza... Ez, azpian ez, botatzen dugu... Bi geruzanen artean. Hori da, goiaretxo bat botatzen dugu. Hori da, geruza bat hori, eta gero... Xepini... Pixka gehiago. Bueno, orduan ja, marrubi... Bai, eskuekin? Bai. Bai. Puskatxo bat, erdian. Eta orain, berriro. Ez gehiegi, zati gero pixkat igotzen da. Bai. Beti utzi bat zaio hortzen... Hoi da. Behatz baten altuera pixka gutxi gora bera. Hortxe pixka gehiago. Hori da, bestela moldetik kanpo eroritzen. Kanpo eroritzen da. Hori da. Listo, ezta? Listo. Sartuta. Labia 180 gradutan ondo? Bai, 180 gradutan, 11 minutu sartuko genituzke. Pixkat aurreatzeko barkatu, beste bila sartu ditut eta hemen prest ditut. Ah, bale. Oso ondo. Ondo. Eta bueno, bat jarriko. Aukeratzekotan... Hau. Bai, altuena. Altuena. Hori da. Hori da. Eta orain. Pixkat azpitik, atera. Hortzeko dugu, momentutxo bat. Eta... Antzer da galleta, ezta? Galleta antzeko bat. Pixkat plateran politago jartzeko. Bai, gure kasuan galleta Maria txikituta. Galleta Maria txikituta. Eta... Kontuz handiakin, zati moldea beroa dago. Pixkat aldeak tolestatu. Eta goraka. Edizi ondo, Hortxe. Eta gero. Niri beti txokolatezko sufleari azukre pixkat gainetik ematen dio puntxu beresi bat. Eta gero ja, platera pixkat polita jarri. Fruitu gorriekin, alaitu pixkat, ezta? Batzuk alaitu hori da. Marrubia ja badaka barruan, orduan fruitu gorri batzuk. Beti ematen dute puntutxo bat. Eta gero txokolate pixkat. Helatua hurbiltzen badiazu? Bai, hori da. Txokolate saltxa pixkat, marrubi saltxa pixkat baita. Polita, Eta molatxo bat. Molatxo bat. Hortxan doan. Txokolatearekin, esne gaina helatua, primera antorko zain. Ze fina, ez da? Bai. Ba, listo. Ba, listo. Ba, dastatu baino lehen gure xefaren azken ukitu ezan, eta berehala urtu baino lehen izokia, dastatzeko prest. Marrubi marmelada moldean sartu. Txokolatea eta gurina baino marian bigundu. Arrautza gorringoak arrotu, arrautza zuringoa arrotu, guztiak bat egin. Moldean bi geruza ipini, tartean marrubi zatia duela. Labean sartu. Platereratzerakoan apaindu. Dastatzeko prest. Sufle hau ahoratzea plazerra izan da.
Hala da, bai. Eta bani, helatu ikutu Helatu batekin. ikutu batekin. Plazera izaten jarraitzen du. Bai, txoin, orain ardoa emango izut. Ba, ireki ba. A ber ba. Hau, Satustegi futbol jokalari ezagunaren bodegakoa da. Eta Ardo berezi ez da? ardo berezi bat. Hori da, ondilan dauda txikilan. Bai, hori da. Bi formatotan saltzen da. Berdejo frisante bat, oso alkola gutxi daka. Bai. 5.5 deitzen dela ardoa, hilera 5.5. Eta hori gozoekin juteko Ondo datorkio. oso ondo dator, freskoa. Nundako bodega? Bodega Valladolidekoa da. Ah, bera. Eta hori, rueda bat, baina gozoa, eta txispa pixkatekin. Hori da. Zer moduz. Gozoarekin, Gozoarekin oso ondo. fresko. Freskoa. Ze desberdina dan, ardo txuria postriakin eran, Postrearekin edan. edo aperitiboan, aperitiboan. hori da. Nola aldatzen da, Berdejo baten desberdintasun handia daka. handia. Beste ikutu bat, txin egin da. Txin. Topa egin da. Topa. Zio guztion izenean, Ta- gaurko saioa amaitutzat emango dugu. Bai. Benetan berezia izan da, eta oraindikan biharko eguna deu alkarrekin. Gogoratu, David, nundakan jatetxea, danako, Irunen. Antzaran plazan. Hori da. Aio.